Honako osagai hauek dauzka Marinel ontziaren maketak. Jarraibideen eskuliburua. Banderatxoak eta ikurrinak. Trokelatutako pieza guztiak dauzkaten bi xafla. Guraize batzuk beharko dituzu itsasgarria behar bezala mozteko eta jartzeko, baina nahiago baduzu, kolaz itsatsi ditzakezu. Euskarrirako kartoia. Mastak eta kanaberak simulatzen dituzten 3 agatxo urdin. 250 km aurpegi biko itsasgarria, 40 km-ko 6 zerrenda. Soka zuria. Kubierta, ababorreko eta istriborreko hegalak. Atera jada moztuta dauden pieza guztiak. Atera jada moztuta dauden pieza guztiak. Atera jada moztuta dauden pieza guztiak. Guraize batzuk beharko dituzu itsasgarria behar bezala mozteko eta jartzeko, baina nahiago baduzu, kolaz itsatsi ditzakezu. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Guraize batzuk beharko dituzu itsasgarria behar bezala mozteko eta jartzeko, baina nahiago baduzu, kolaz itsatsi ditzakezu. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Guraize batzuk beharko dituzu itsasgarria behar bezala mozteko eta jartzeko, baina nahiago baduzu, kolaz itsatsi ditzakezu.
Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Kolaz itsatsi bi hegalak. Kolaz itsatsi bi hegalak. Kolaz itsatsi bi hegalak. Itsatsi kontu handiz kubierta eta hegalak, popatik hasita, 7 mm espazio librea utziz. Elkartu hegalak kubiertaren formari egokituta, itsasgarriak banaka itsatziz eta inguru osoan 7 mm tartea utziz.
Elkartu hegalak kubiertaren formari egokituta, itsasgarriak banaka itsatziz eta inguru osoan 7 mm tartea utziz. Elkartu hegalak kubiertaren formari egokituta, itsasgarriak banaka itsatziz eta inguru osoan 7 mm tartea utziz. Elkartu hegalak kubiertaren formari egokituta, itsasgarriak banaka itsatziz eta inguru osoan 7 mm tartea utziz. Zubia. Itsasgarriko papera kendu aurretik, tolestu dena tolestura lerroari jarraiki.
Zubia. Atera jada moztuta dauden zubiko piezak. Atera jada moztuta dauden zubiko piezak. Atera jada moztuta dauden zubiko piezak. Itsasgarriko papera kendu aurretik, tolestu dena tolestura lerroari jarraiki. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Jarri pieza guztietako itsasgarriak. Itsasgarriko papera kendu aurretik, tolestu dena tolestura lerroari jarraiki. Itsasgarriko papera kendu aurretik, tolestu dena tolestura lerroari jarraiki.
Itsasgarriko papera kendu aurretik, tolestu dena tolestura lerroari jarraiki. Ipini radarra zubiaren beheko estalkia itxi aurretik. Itsatsi elkarren artean radarraren bi piezak. Itsatsi elkarren artean radarraren bi piezak. Aterarri kolarik erlaitzetan. Itsasgarriko papera kendu aurretik, tolestu dena tolestura lerroari jarraiki. Ipini radarra zubiaren beheko estalkia itxi aurretik. Itsatsi elkarren artean radarraren bi piezak. Aterarri kolarik erlaitzetan.
muntatu radarra zubian. Ipini radarra zubiaren beheko estalkia itxi aurretik. Muntatu zubiko bi piezak zuloa estali gabe. Kartoizko euskarriarekin lotzea.
Harri itsasgarriak Artoizko euskarrian. Harri itsasgarriak Artoizko euskarrian. Sartuontzia eta pizkanaka atera itsasgarria babesten duen papera. Itsatzi hegaletako erlaitzak banan-banan brankatik poparantz. Ontzia ongi sartzeko tolestu pizka bat kartoia. Amaitzean, dena zeloz finkatu dezakezu askatu ez dadin. Zubia, neberak eta tambutxoak jartzea.
Atera piezak, lau A, lau eta bederatzi. Jarraian sartu piezak kubiertako zirrikituetan eta itsatsi kubiertaren azpitik. Ez estali zulotxoak. Jarraian sartu piezak kubiertako zirrikituetan eta itsatsi kubiertaren azpitik. Ez estali zulotxoak. Jarraian sartu piezak kubiertako zirrikituetan eta itsatsi kubiertaren azpitik. Ez estali zulotxoak. Jarraian sartu piezak kubiertako zirrikituetan eta itsatsi kubiertaren azpitik. Ez estali zulotxoak. Agatxoak jartzea. Hiru agatxo daude, bat bi zati berdinetan moztuko da mastak direlako, eta beste biak arrantza egiteko kanaberak dira. Jarri ontzia horizontalean eta sartu zubiko agatxo laburra, masta, kubierta zeharkatuz eta bederatzi tximentan nabarmenduz. Jarri agatxo laburra, masta, brankako kubiertan, zubiko beste mastaren altuera berbera izan behar du.
Ongi finkatu agatxoa azpitik pieza handia erabiliz. Erabili beheko pieza txikia agatxoa konpontzeko. Sokak, banderak eta ikurrinak jartzea. Moztu soka 30, hegalekoak eta 40, erdikoa, zmeko zatitan, ongi tenkatuta lotzeko eta banderei eusteko.
Atera bi ikurrinak itsasgarritik eta itsatsi elkarren artean, mastan. Atera banderak itsasgarritik eta itsasi. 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 Sartu bi agatxo luzeak, kanaberak. Begiratu nola geratu diren azpitik.